Haide korrika, arraio pola. Haide korrika, dita korrika. Haide korrika, bekon deigula. Ezare karrerista lasai potegendoak eta esprinterrak. Fudinero erdiero errelebozaleak eta gaokerrak. Euskararen bizitzaren geroaren atzetik hau da gure maratoia. Euskararen bizitzaren geroaren atzetik hau da gure arrazoia. Haide korrika, ala zangoa. Haide korrika, arraio pola. Haide korrika, dida korrika. Haide korrika, bekon deigula. Lorri jonanik eta andoni banen laesteka. Oñatina txitxika. Arrasaten takarraran itxasertean berrez. Saltaka eta korrika. Datorrela hemen gehien dago gure esku, gure hanka. Inbidan bat pizti plastarrak arraka, tikita kinkikanka, kinkakanka. Korrika! Haide korrika! Haide korrika! Haide korrika! Inbidan bat pizti plastarrik irraka, tikita kinkikanka, kinkikanka. Datorrela hemen gehien dago gure esku, gure hanka. Haide korrika, ala zangoa. Haide korrika, arraio pola. Haide korrika, dida korrika. Haide korrika, bekon deigula. Haide korrika, ala zangoa. Haide korrika, arraio pola. Haide korrika, dida korrika. Haide korrika, bekon deigula. Hemen euskaldun izatea bezalako dudaririk ez dago. Hemen ez dago euskararen atoan askatasunaren aldeko hitzarik. Bagoaz Euskal Herritik mundura, eskua emanaz elkarri. Bideak direla gure lotura, urratsak direla gure oinarri. Bagoaz korrika, elkarrentzuna zekar ulertzera. Bagoaz korrika,
Ez zaudete, bagoaz. Ez zaudete, bagoaz. Atajatzetik, Bilbora. Egunon, a ber, Arkakuso. Arratsaldeon, Euskal Herria. Bagoaz korrika. Eta korrika badoa ere, Nafarroan barrena, gaur Arabako lautadan ere egonda, eta oraintxe momentu honetan dago Larraunen Oderitzetik astitzerako bidean. Jesus, ez da igartzen nik badudala Larraungo odolik, astitzera, nire abizenera. Bueno, eta ematen dit kriston ilusia, ze zuzenean konektatzea espero dut, konektatzea, pintxatzea, oazen ikustera, zuzenean. A ber. Baia. Eta hemen ze pasatzen da? Zeba ez dago? Papapan, Arkakuso! Hementxe, bagaude! Larraune gaude! Mugiroko kontzejuak, Mugiroko bentak darama orain. Entzungo dugu, ze animatua, gaurko furgoneteroa, Osea, hor korrika, nik ez digo nuke, jarri behar naiz, hau da, jarri behar naiz dela, argita garbi, bizkat, datorren urtera begira. Ze izan nahi baldin badut, Iruin herrian, furgonetan hor animatzailea, pues beharko dugu ere forman jartzea furgonetatik salto egin behar baldin badut. Ere esango dizuet, salto eta jausi, lurrera zuzenean izango zen kasu honetan. Bueno, equipo, bueno. Juan, badago zerbait komentatu behar dizuet dana. Kaixo Twitch, kaixo YouTube, kaixo TikTok, arratsaldeon guztiok. Korrika badoa, tipi-tapa, Nafarroan barrena, esan dudan bezala gaur. Araban ere sartu da, Arabako lautadan, eta orain momentu honetan TikToken eta TikToken, Twitchen eta YouTubeen ikusgai daukagu Larraunen dagoela, Oderitzetik astitzerako bidean, eta hor pankartan esaten duten bezala, Larraunen euskaraz, Euskal Herri osoan zehar euskaraz. Gaur Hernanitik pasatzen da, pues ez dakit, a ber, badago zerrendan, TikToken ikusten duzuen zerrendan? Bai, pasatzen da. Hor ikusiko duzu, orduan nik baino beto, seguraski. A ber, ekipo. Gauza bat. Kontatu behar dizuet, gauza superforte bat. Jarriko naiz horrela, zen nahi dut engatik gertu egotea. Gaur, pasatu da gauza bat. Nik hemendikan esaten nuela, en plan, pasako da, ez da pasako. Niretzat, ohore bat izan da, bete-betean. Eta, eske kontua da, uste dut baduela argazki bat. Bideorik ez, momentuz, Ui, ongi etorri, ezakit nor arpidetu zaigun, baina ongi etorri. Suak TV. A ber, topatzen dudan argazkia. Badut argazki bat. No note. A ber.
Ari naiz. Deskargatuko dut, ez dut deskargatua. Bai, ez nekien gaurkak ziren ala ez. Bai, egunero aldatzen dut irudia jakiteko zuek TikToken zaudetenak non dagoen korrika beko mapan, hori berez eguneratua dago, eta gero irudiarekin. Kaixo, ongetorri! A ber, hemen. Vale. Orduan. Gertatu da, prest zaudete? Bueno, itxoin, TikToken oraintxe bueltatuko naiz berriro, ze TikTok saiatu zait erdi baneatzen ezakit zergatik ez ditut irudiak jarri. Oraintxe nator TikToken. Bitartean. Venga. Baietz. A ber, jarri ezakean ja hemen, ti. Prest zaudete? Esan behar duzue baietz? Noski baietz, esan behar duzue. Jo, ba, hau ez dago oraindik prest. Egin behar dut berri bat. Venga, irudia. Bai, ados. Venga, arkakuso. Kaixo. Bueno, hemetxe gaude Euskararen alde, TikToken ere. Euskararen alde, TikToken ere. Twitchen, YouTube, TikToken, leku guztietan. Bueno, prest zaudete? Ez zaudete prest? Hau gertatu da. Hau gertatu da. ¡Qué fuerte! ¡Eraman dudala lekukoa! Osea, ez dut sinisten, begira, TikToken ere jarriko dizuet orain. Uzten badit honek. Venga. Kaixo, TikTokeko lagunak. A ber, deskargak, venga. Begira! Eraman dugula! Eraman dugula! Lekukoa, ekipo, eta nola ez, gora eduki, sortzaile euskaldunak. Bueno, zer moduz ari zarete bizitzen zuek korrika? Nik ikusten duzuen bezala, oso unkituta, oso emozionatuta. Osea, gaurkoa izan daia, como nire inguruan nahiko modu intentsoan bizitzea. Orain ja pasatzen da uste dut Gipuzkoara, ez? Hor ikusten ditugu orain Larraunen dago, hori Astit Lekunberri, Betelu Lizartza, Ibarra, Amasa Bilabona, osea, badoa ja Gipuzkoaruntz. Ordan ikuste dut nire intentsitatea jaitsiko zaidala akaso. Egia da, eraman neramala ostegunetik oso goian, eta gaur izan da etxera iritsi eta egin. Baina, bueno, ekipo, egingo dugu berriz konektatu gure
zuzenekoarekin, YouTubeen eta Twitchen, eta hortxe ikusten dugu Maizaren lagunak, Gari beti gurekin. Baina, bueno, berriz bueltatuko gara, ekipo badugu, ez dakit gogoratzen zareten, agian berriak zarete, baina badugu pendiente rankineatzea korrikako logoak. Abestienak daukagu pendiente urrengorako. Zergatik logoak, asko esaten digutelako garai horretaz. Ez, seguk ezagutzen ditugu oraingo korrikak, baina orain artekoak ez ditugu ezagutzen. Orduan, eginen duguna izango da, itxoin, uste dut ibilbidea pinzatu dela. Bai, hortxe. Osea, utzi beharko dut akaso hemen. Nire zalantza da, hemen jartzen baldin badut, eta egiten baldin badut hor, pinzatuko da. Bai. Vale. Eski hau da dena berria niretzat. Jaja. Bueno, badoa 10 minutuko atzerapenarekin. Ojo, Ojo, hori garrantzitsua da. Ez dakit zuek, ez duzu ikusten. A ber, lortzen baldin badudan. Kaixo, TikTok. Vale. Orduan. Badugu astitzera iristen, astitz da Larraun Baiarako herri bat, Nafarroako baiararik politena Iruin herriaren ostean, noski. Orduan, jakineko nuke zuek non korrika egingo duzuen. Bai, pasako da orain, Victor. Badago Lekunberrira bidean, badago astitzen. Gero astitzetik ja jeitsiko da. A ber, jeitsiko da. Aigitik pasata. Lekunberrira. Korrika. Bueno, kontua da. Ekipo, izan da oso unkigarria. Txoin, jarriko naiz ni. Izan da oso unkigarria lekukoa, hartzea lekukoa eramatea, gainera, antolatu gara denek hor txegeunden guztiek eraman ahal izateko, ze azkenean da, ohore bat eta privilegio bat, behitzat niretzat, lekuko hori eramaten laguntzea, ez? Azkenean da, lekukoa eramaten duten pertsonak arduratzen dira aterratzetik Bilboraino lekukoa eramatea. Kaixo, ekipo, kaixo! Bilboraino. Baina gero, pankartaren atzean edo lekukoaren atzean goazen guztiak ematen dugu bultzada hori, bai? En plan, bega! Aurrera! Orduan da oso unkigarria. Eta niretzat izan da privilegio handia eramatea, eta eramatea ere, txatean kaixo, Aritz, Sofi, Ariadna, guztiak, kaixo, ikasle hoiak. Orduan, niretzat izan da, kristono horea ere eraman ahal izatea nolabait nire beste kide eduki sortzailetaz gogoratzea. Orduan izan da marabila bat, egia esan. Eta gainera izan da oso berezia, orain ian sartuko da, ze ez dizuet esan. Badator lagun bat nirekin egotera, lagun bat, ez bakarrik laguna, baizik eta ere, eduki sortzailea. Esan izuen bezala, lehenengo egunean hasier errasti izan genuen, atzo izan genuen Trikuxabi, eta gaurtik aurrera, ja, eduki sortzaile, aktore, bikoizle egongo dira nirekin. Eta gaur etorriko da Ian Ruiz dela youtuberra, tiktokerra, da dena. Osea, da energia pura.
Eta berarekin solastuko gara eduki sorkuntzaz eta baita korrika bizitzearen moduetaz. Así que bitartean Amets, kaixo! Zer moduz? Oi Amets eta Aritz, zuek egin duzue korrika eta Sofi, Ariadna egin duzue korrikan. Bitartean jarriko dugu zuzeneko irudiak Twitchen eta YouTubeen, TikToken zaudetenak, pues, ezin duzue ikusi, tamalez. Astiz pasada eta galdu dut. Nik uste nuen astizko aterpekoak egongo zirela hor. Agian galdu dut, Lagunak ditudala eta lankide hoiak gainera. Eta praktikak egin dituen bertan. Oso berezia izan da gainera. Claro, Amets, zuk ez duzu ikusi. Begira. Erakutsiko dizut gauza bat. Hau gertatu da. Gaur lekukoa eramateko aukera izan da maravillosoa. Eta eraman dugu Ester eta biok lankide bat. Gainera niretzat izan dela ere superberezia berarekin partekatzea. Zeni irakasle bezala euskara ematen hasi banintz ere, nire ikasketekin lotura estuagoa zuen espezialitatean hasi nintzen, oraintxe bertan iruditan duzuen eta lekukoa partekatzen dudan pertsonaren eskutik. Berak hartu zuelako eszentzia moduko bat, eta ni sartu nintzen hor bere ordezko moduan. Eta aurten eta aurreko urtean ere izan ginen lankideak, eta niretzat, orea izan da berarekin partekatzea, lekukoa eramatea hori gorenena, baina bereziki eraman alizatea ere eduki sortzaile euskaldunen aldarri hori. Ez da berdina euskal eduki sortzaile izatea eduki sortzaile euskalduna. Bakoitzaren autuak, bakoitzaren ondorioak eta bakoitzaren espazioak. Ni honekin bai esan nahi dut, ian esartu baino lehen, iruditzen zait lotxagarria jendeak ez jakitea zein den bere lekua. Honekin esan nahi dut. Zure autua baldin bada programa bat egitea gazteleraz, adibidez, esango dut, El Conquis, ala TikTok bugeatu da. A ver. Pausar. Bueno. Egingo dut bukatu eta aterako naiz. Bueno, ezin daitekena da, nola dago esaera hori, estaren mise replicando, pues ez. El Conquis zara EITB-ko, ETB bat, ETB bi, orain ETB iru itxiko dutela, aurrekontu handiena duen programa. Gazteleraz, espainolez egiten den programa da ETB bin. Ez da zure tokia korrikan lekukoa eramatea Conquis bezala. Sentitzen? No, ez dut sentitzen. Conquis, ez zara euskera, zara gaztelera. Hasi ETB baten egiten konkistadorea. Hasi, orduan izango da zure lekua. Zure lekua korrikan da, korrika bultzatzea. Ez lekukoa eramatea. Eta jazta, kabreatu naiz. Eta horrela da kabreatzen naizenean, Amets. Aiba, larrangu udala. Eta, klaro, hor daude nire langusuak. Nire langusu batzuk. Baina, oraindikan ez dute hartu arruizkoa. Terditan. Eta gure ian. Eta ian, falta zaigu, baina bitartean hortxe dago astitzetik airako bidean. Orain lekuko aldaketa egongo da. Hemen ez dut
Dezakigu orain jakingo dugu zein izango den, lekuko eramaia. A ber, Ian, momentu bat, konfiguratzea orain zu, ongi, jarri zaitezke horizontalean, badakitzu zarela gehiago vertikal. Osea, egin... Bale, etzean ongi entzuten. Ian, kaixo... Hola, Kaixo... ez dut entzuten. Ai, ez dakit zein, berdan. Itxoin, Gaur egungo katxarra hauek. Lasai, izango da nire kontua, A ber... Ai, Iruñe, ez dut entzuten. A ber... A ber, Jo. entzuten hau Ai, oain bai! Bale. Kaixo! Itxoin, konfiguratu behar zaitu dela momentu batean. Bueno, Lasai. zuekin, guztiekin... A ber, itxoin, Ian Ruiz! Kaixo! Ya bota el tripodia. Kaixo! Ai, ama! Bueno, etorri zara egun batean, nagoela emozioen kumulua. Momenturen batean ikusten baldin baduzu, hasten naizela oihukatzen, zu lasai. Da, Zubakizu, batean, eramango dutelako nire familiakoek lekukoa. zu Iruñe lasaiz ezagutzea zu da bakizu nire bai buia itia pila gustatzen zaitela. Orduan biak bat egingo deu buia. Oso ongi iruditzen zait. Ba, bueno, kontua da. Karo, daramat, osea, hemen, egoten, asteburu osoa, korrika hasi zenetik, ze, klaro, A ber, zune gauza asko kontau berdizkia zu, pilo bat. Osa, kontatu ze gaur nik uste egun berezi bat eukiezula, Egun erresponsabilidade asko, Egun momentu baten. oso berezi bat. Eske begira, ea posible dudan. Non zen, a ber, hemen zen, jarri, bai. Begira, ikusten duzu irudia. Eske, ez lehi. Baina, Osea. ojo, Ian, zu zarela nirekin batera, Euskal Eduki sortzaile Euskalduna, Hori da. zer jartzen du kartelean, ea lortzen duzun. Gora, eduki sortzaile Euskaldunak. Eske... Ze, gero, biak gustatu zait, justu Porineon Instagramen eta korrika hemen olenu igoezu bideo bat azaltzen ezberdintasun handi bat daola Euskal eduki sortzaile izateaz edo eduki sortzaile Euskalduna izateaz eta nik uste dut mezu hori ondo argituta utzi bertzala, ze bueno, aldea dago, ez? Aldea dago, bai. Oie, txatean entzuten duzu ongi, Ian, ez? Ez dago musika oso altu. Esango Bueno, diaz. kaixo denai, nik zuri bakarrikan entzut kaso, baina mentzau ez denai kaixo. Zaude, momentu honetan, TikTok bugeatu da. Bueno, Baina zaude, momentu honetan Twitchen eta YouTubeen, osea, ongi etorri nire txoko honetara, bueno, nire ez, gure txoko honetara, sexy kuadrillaren txoko honetara, lasai egotea Hori. gustora, eta bueno, egun hauetan, korrikarekin, vamos, living, osea, fantasia. eta nei korrika da, osea, emozio, hola, montaña rusa bat izango balin bazan, osea, kriston pozik nao, gero urduri jartzen ez, claro, herritenetatik pasakoa eta Laizter nire herritikan pasakoa. Eta orduan, nao, hola, urduri baino pozik, baino, ai, ez dena erori, ze, de bai ikusiot jende asko erori dala, korrikan, mesedez kontuz, osea, gaina beti TikTokian zaten ez da, 14. erorketa jo, ala. Galdera bat, ze iruditzen zaizu erorketena? Wow, esan berra dakat, karo, erorketa horiek balin baia, da pixkat, hola, parregariak, baino pertsona beak ere bai ez balin bau mina hartu, ba, bueno. Baina mina hartu balin bau, edo korrikako momentu baten oztopo bat izan balin bau tal, pues karo, kontu zibili, berda. Nik hor... Iruditzen zaite bai, Ez bota. zuri zer iruditzen zait, Ez bota, bukatu.
Ez, iruditzen zaitela, gaina, lehen hona pentsatzen, zenbat zeiten nahi erortziak. Orduan. Bueno, dena edukiaren gatik. Totalmente, eta ikusgarritasun hori lortzagatik, ez? Euskeraren alde, no? Pues pixka bat egunerokotasuna. Hori da. Baina egia da, nik adibidez, igotzeak, ni naiz lehenengoa grazia egiten diana. Baina beste gauza bat da partekatzea. Eta hor, nik uste dut badaudela bideo erorketa batzuk, nire ustez, ez dela errespetutsua eta da petodunak eta kazetarien erorketen bideoak igotzea. Daude lanean. Gau eta egun, 24 ordu. Bai, eta gaina daien lana, dala potentia eta azkenean daien lanagatikan ari gala, kasuetan adiezu, egunero zuzeneko hau iten, zuzenean ikusten, eta gero gure jakiten badibez horre bai, behi horreparatzek eramandu estua, Jesus eterateako, lekukoa. Lekukoa, Jesus, ez dakizeba aldarria, no, pentsatzen. Bueno, aldarria bada, ze mezua badago barruan. Mezua badaka, baina hain dikan mezua irakurtzeko gehatzea. Bai, gehatzen da. Zein ikuste duzu idatzi duela? Ez dakit, baina zein gustatuko litzaidaken idaztiak badakitzene. Hori, Imagina, ze fantasia izango zan, nire ustez, karo, gero ja bakoitzak nahi duna esatia baino, oaintxe bertan nik uste, 2026an ikusita gauden urtian Euskal Herri panoraman Euskal travestiak hartu duela kriston indarra eta kriston garrantzia, eta nik uste Maruxan aldetikan edo Albina edo Divinan aldetikan mezu potente batez idaztia irutuko zitzaiten fantasia bat, ze borrokasko itegue, eta gaina euskararen alde ere bai. Orduan, ez dakit, eta gaina gaur izan da edo atzo izan Atzo. Atzo izan zen behain kilometroa eta oaintxe bertan kolore gehien eukidun kilometroa izan da. Bai, totalmente. Eta oain zuzenekoan ikusten nahi naiz, eta zuzeneko, edo momentu beretan jendetza ikustia da, jartzen nahi, arro. Justo berdinari nintzen pentsatzen, gainera badakit berez terditan hartu behar dutela, nire lengusuek herriko kilometroa orduan, nago urduri nago, eta badoa 7 minutuko atzerapenarekin, ze ez dakizu, baina aplikazioan ikusi dezakegun non dagoen korrika, baina webgunean badago mapa eramaten dizula, eta adibidez TikToken erabiltzen dudana hori jendeak ikusteko, ze ez dizkit misioko irudiak ematen uzten egiletza eskubideen gatik. Eta esaten dira, bai, TikTokei bai badakit maiti, baina eske ez dira nire irudiak, baina badira eraberean. Ja. Baina, orduan jartzen dut hori, eta hor jartzen du ea datorren atzerapenarekin, aurrerapenarekin, zenbatekoa, bai. Orduan. Eske zure egiten, oaintxe bertan zure egiten aizan ere, iruditze zai, komplikazioak, nik ez dakit ez duitzez olako zerretzen kontrolatzen, eta gainea aizea zuzeneko bat emititzen, zuzeneko bat ikusten aizan bitartean, eta beste pertsona batekin hitzeiten, gauza asko dira. Abisatzen dizut, hemen txatean esaten diatela urrengo kilometroa dela Arruitzekoa. Arruitz da Lekunberri ondoan dagoen herri bat. Seguro zu joan izan zarela eskolarekin edo udalekutan Arotzeneara. Bai! Pues ondoan dago. Beitu, Arotzenea, ezke nahi bakizu. Begira, esaten diazu, egon zarela udalekutan, Arotzenean? Ez, eonaiz eskolakin jungina nola... Eta ze urtetan, eske badakizunik egin dituela hor praktika, klaro, eske imaginatu! Eske dinar
Zarengatik? Iruñe, igual nire begiralia izan zara ez konturatu hemen. Ojo, ojo, ojo. Wow. Ba ez dakit, A ber, eske oso txikian izan da, nire bakizu da katela memori bat. Ja, pues nirea bezala. Baina zen maietan izan Jo, zen. baino... Ba, esango nuke LH3 atletikan... Ba, kalkulatu orain Dakit. zure adinarekin. Izan da hori. Ja, bueno, ni letretakoan nahi bezala, bira kasetaria da, letretakoan gehiago. Kaixo Birma! Bueno, eske hemen daukagu txata. Ez dakit animantuko diren jendeak gauzak galetzera. Ian da ere eduki sortzailea YouTubeen, TikToken, bueno, leku guztietan. Eta hori ikusten dugu ETV-ko kazetaria, korrika, eta orain begira hartuko dute? Ez, Iribaseko kontzejoak. Jo, ez kilometro luzea, ETV-ko kasetaria korrika eta itzeite. Bai, eta lehen furgonetakoa ere. Jeitsi da eta Wow. egon da hitz egiten, eta ni. Ez deu, nik usteet, ez deula behar adina baloratzen iteuen lana. Total. Eta aurten gaina, tokau zaio nire lagun bate Ainara musioak mendikan berriatik jutia eta kontatze izkitze doan eta horiena da bakizu ordu gutxi loinda, tal, presio asko, baino nik esan nion goxatu esperientzia. Bai. Da, wow. Osa, eta jo, ba, lagun bezala super arro edukitzea lagun Claro. bat furgoneta horietan hau dena eramaten. Atzo konektatu zuen gurekin Garazi dela naizeko kazetaria, eta egon zitzaizkigun kontatzen nola, pues, barneko kontuak ez. Azkenean, eurak doaz, orain irudiak ematen digun furgoneta honen aurretik, eta daude kazetari dexente, osea ez dago espazio handirik. Eta zemat aldaketa, zemat ordu, zemat, eta korrika ze baino lehenotio zemat bilera, zemat prestakuntza, osea, prozesua luzia da. Hori da. Eta behaien lan guztioiegatik, ez, edo horregatik, ba perfekzio hau dakau zuzenian. Hori da. Perfekzioa da. Hori da, bueno, uste dut orain egongo dela lekuko aldaketa, nila nago Ai. txitxipurdi, hemen. Baina nei abisatu ze ez dakit zein da, osea, ez dakit zein da zure lehengusoak eta bar, ordu. Bueno, nik abisatuko dizut, lehenengo egotea, lekuko aldaketa, oraindikan ezer. Vale, nik ez dakit, osea, ez dakit zein nahian ikusten, baino asko gertu da telemenaiz pantaiara da, pertsonan aurpegiak ikusteko. Jo, ez, luzea, pasatu diraki. Bai, ez? Ez, ari dira iristen orain. Ez ari nahi zuzeneko mapa Gauza hori bat. kudea. Begira, hortxe! Ba, begira, egongo dira aurrerago. Ze dira herriko guztiak. Baina haupa beraiek, Bai, oraindik ez. Naiz eta Iruñen familikoak ez izan, Ere- txalo bat. Aupa eta gora Arruitz. Hori da. Jo, ze pasa. Bai, eske, bukaeraz da ikusten. Eta gainera ikusten dela iluntzen ari dela, Bai. daukat momentu honetan txitxipurdi. Lehen joan naiz betaurrekoekin, gainera betaurreko fantasia batzuk, ze berriak, arroxak, bueno, total. Fashion. Gero gelditu naiz, ez dut iraun ez da 500 metro, Bueno, baino gauza bat horre ontzea. Eta kendu ditut eta bapatean geratu naizenean neukan como hau guztia, en plan, emozioaz. Bai. Eta izan da oso guai. Kuko eraman, Badakizu zer pasatu zaigun. ze pasa zaizu. Justo, Ze pasa zaizu, pero momentu baten ikusitut eskuak gora eta nik oso gertau da ez, barkatu. justo emisioa eten egin dela. Momentu horretan. Baizea. Te lo juro. Broma da, Baina eskerrak gero 11 telebistako lagunek
kilometroko bideoa txertatuko duten, eta hortxe ikusi halko duzue, eta nik nola ere aldarrikatu duan. Eta hori mesedez, behin da kasula bideo hori nahet ikusi Instagramen, TikToken... Hombre, gaur igoko dut argazkia, eta... Bai, gaina, erakutzi jasun argazkiak kriston kalidade honian da. Bai, furgonetatik ateratakoa. Osea, honenak dira, bai, furgonetakoak. bai. Jo, nei, ez dakit, osea, nei lekuko eramateare bai, amets bat iruditzen zait, baino, ez dakiz ere bai, bila gustauko zitzaiten furgonetan mikroakin, venga, osea, animatzen Niri ere. Osea, urrengo urtean, Iruñetan kilometro bat. Hori da. Iruñaiteko. De hecho, eske nik badut kanpaina bat. Osea, nik ja, A ver, lehenengo egunetik daukat kanpaina bat, eta da nire osea, nire ametsa da, egotea hor mikroarekin animatzen Iruñerrian zehar. Wow. Osea, zu badakizu ze polita izango zen, osea, ja ez dut eskatzen Iruñeko alde zarra. Begira, horiek dira nire familia! Aupa! Iraia, June, Garazi, eta bueno, atzetikan gainontzeko guztiak. Jose Mari... A ber, ikusten dituan gehiago. A ber... Ala, zeba jende. Izugarria, ari zait jartzen txitxipurdi. Ai, emozionatzen ari naiz. Ekipo. Ez que daude hortikan ere, eta suposatzen dut orain, hartuko dutela nire beste lehenguzu txikiek. Osea, joaten dira como etxeka. Zenbat lehenguzu azkatu? Pilo bat. Nik 3 bakarkan dauzka. Ez que herriko lehenguzuetatik ditut 3 herriko lehenguzu eta bakoitzak izan ditu 3 seme alaba. Bueno. Familia handia ordun. Bai, begira! Guazen guere eskuak gora egitera, ue! Ez que bada momentu garrantzitsua eta hau, Abeitu, aldatu india, Bai, baina ez dakit... esango nuke ez. Kasualidadia. Jo, ze ona. Baina, Gaur bueno, ordu sartu naiz, privilegiatu bat naiz, sartu naiz justo, ateazean egunean, zu lekukoakin ateazean egunean, zure familia atea danean, bai. egun hau super garrantzitsua da, Bai, eta ere horregatik nago, osea, nik uste dut ja, nengoen super urduri gainera Nafarro osoa zeharkatu du, niretzat dela super berezia eta ikusi ditugun irudiak izan dira mundialak. Eta ze garrantzitsuan jakitia... Begira, nire beste lehengusina bat, esango nuke. A ber. Enago ziur. Ai, eskrikenek pantaiara nago gerturatzen. Bai, nire, Ala. Eta ze garrantzitsua danez, naiz da, guk euskera zitzein, alare, olako oain garrantzitsua dan mugimendu hau eotia, eta jakitia minuturo, segunduro jendia daola hor lekukoan atzetik. Hori iruditzen zait brutala. Osea, jendiak dakan ez, konpromiso hori edo maitasun hori euskerakiko, arro eoteko aitzaki bat. Oso harro egotekoa gainera. Eta jo ezkeni, atzo egon nintzen 11 telebistan egin nuen gauza bat. Ikusi nun. Begira, Jonkas joan zen Iruñera grabatzera 11 telebistarekin, eta ni joan nintzen Bilbora platoan egotera 11 telebistarekin. Egin genuen un tú a Londres y yo a California, versión 11 telebista. Literal, osea, joe. Oain behitu haber zein? Zorain dira martillo txiki. Martillo txiki. Izango direla, nola da, lekun berrikoak, ja. Bai, ze pediatra euskalduna. Bai. Ezak. Bai, eta gaina, instrumentu da guzti ikusteten ez. Bai. Kasuela. Rollo batukada, ez? Bai. Eta jendiak, asko landurdu aurtengo korrikan atatzea, ze ez dakit ikusi ezu, baina batzuk bodaz jantzita, beste batzuk ere zu artifizialak botatzen. Barainainen, eske gau ez etortzen denean,
kurratzen da Barainainen. Osea, batzutan joan da antortxekin babestua, eta aurten izan ziren momotxorroak bengalekin. Eske niri ematen diazu korrika eta bengala, eta ni jana ez julegan. Itxo, momentu baten lehioak irekitazka da ja hotza egite gurdun. Venga. Eta bitartean jarraituko dugu Lekunberri dagoela. Jo, ze ona. Ai, ondo nago, no? Ese karo, izpilu efektuakan olaiten tenean beste taldeak ajuten. Ai, jarri dut, itxoin, A ber, jarri dut, esto izpilu, itxoin, Edo zuk daukazu jarrita. Ba, seguro, nik nina izen, eske bakizu, Iruñenita eta konfigurazio hauek. A ber. Lasai, ez da. Bai, zure gauza da. Baina egin dezaket gauza bat. Begira, jarri aldizut nik mirror eta horrela jazta. Orain ikusten duzu ongi. A ber. Ba, jazta. Haupa Iruñe, hartena izan lan guztiagatik, Nik esaten, bai, esan berra dago. Atzo pasatu nuen supergustora Amaikako programan, eta esaten nion nire... Ba, oso ongi egia esan. Bueno, kenduko dut emisioa zuzenekoa, baina, bueno, hemen egoteko zutabiok kontatzen, eta txatean ere galdetu nahi baldin badute zerbait, eduki sortzaileen bazkaria. Ze hortikan diote, Kaleek diote. Iruñe, igual ez ditugu gauza denak kontatu. Baina galdetzen baldin badute agian pistaren bat eman dezakegu. Baina ez badute ematen, pues ez. Begira, egingo dut gauza dat, utziko dut horrela, ze jendeari gustatzen zaio bitartean ikustean ondik handoan korrika, eta gu hemen bitartean goaz hitz egiten. Ba, oso guai, oso gustora. Eske, esaten nion atzo nire amari, eske, nik disfrutatuko nuke hainbeste programa baten aurkezle edo partaide izatea. Osea, nik gidoiaz edukiaz, ez? Arduratzea. Ez teknikoki, ze, claro, hemen da Juan Palomo, yo me lo guiso, yo me lo como. Bai. Eske, begira, erakutsiko, dizuet. Bago, kaixo. Bago, alde batetikan. Pantalla hau, eta hemen daukat. OBS-a dela zuzenekoa gestionatzen duen programa. Hemen daukat TikTok bere bolara. Eta hemen daukat YouTubeko txata ikusteko. Ze hemen daukat ere Twitchekoa. Eta nire aurrean, zaitutzu. Hemen erabiltzen ditu dala gauzak ikusteko, eta hemen korrikaren zuzenekoa. Eta gauza, zuk hor dakazuen, plan, telesai hauek poliziaka, gai poliziaka eta hauek iteituenak, eta zuk dazkaeola kortxo handiak argazkipiat, zu hola, baino ordena gaituan. Gutxi gora bera pixka bat bai. Nik leheno, neon pizkat pentsatzen ze, karo gaur justo bazkai aukin lagun batzukin da, korrikan gai hau batea da. Eta aurten, bueno, nik zarauztarra naiz, horretek ez baldin baki. Eta zarauten aurten pasako asteazkenian, ez daketan 24, ez dakiz egunetan bizirean. Eta... Gaur dira 23. Osea, edo bihar edo etzi. Hori da. Eta... pasakoa eguardiko 3:00 aldea, ez dakit 3:00. Baina, bueno, eguardian. Eta esate genuen, jo, ze guaia izango zen, eguardiko 3:00 berean gaueko, edo goizeko 3:00 izango balin basean. Ba, esango dizut, leku askok eskertuko lukete ordu horretan izatea. Ze adibidez, sakanatik aurten da aspaldidanik etzela egun argiz pasatzen. Jo, zarautzen esango nun normalian beti egunez esatea. Karo, Donost, hiriburutik gertu zaudelako. Eta esan berra dakat,
ni urtero atera naiz korrika egiten, edo, bueno, saiatzen furgonetan atzetik juten. Eta, bueno, txikiak ginanean, betite genuen, bueno, Zarautzen, korrika pasatzen egunean, eskolakin lehenengo korrika txikia, Bai. eta gero ja betiko korrika handia pasatzala, eta bar. Eta eskola gure petuak margotzen genituen. Barainainen ere. Eta kontua zer da, lehengo urtean ez, 2 urtetik behin izatea, azkenengo korrikako edizioan, Bai. ni eneon hemen. Ni neon Tenerifen zikueiten. Eta kasualidadia izan zan, Zarautzen, rekorrido guztiko erdia. Eta eintzuen kriston festa konfetiakin eta bar, eta ni Tenerifetikan zuzenekua hola ikusten, kola lagrimita. Aurten esango nuke erdia tokatzen dela Donostian. Edo Donostialdean. Bai. Jo, erdia Zarautzen eta gaina, goatzen ez bideoa zela, justo Zuebaja baten, eta Zuebaja hortan jarri zuela kilometruan, Bai. zenbakitzen baseala, baina, bueno, imaginatuko zu, pila bat, eta korrika pasatzen zanean betikan, denak bona zuela, konfeti hauetako puntu, Bai. eta kampaina, eta dena, bai, oso polita izan zan. Ke guai. Eta kasualitatea ni Tenerifen. Ze momentu hunkigarriak uzten dituen, eta ze irudi Bai. polita eta ikonikoak. Nik gaur goizean Instagramenen partekatu dut irudi bat, zela super... Nire gustatu zait pilo bat eta jarri dut. Maite mindut zaitezke argazki bat, ez? Osea, Noski bai, ez. Osa, ikusi eguzkia ikuste zala, atzian eta korrika aurrian, oso polita da. Bai. Bide batez, nire inguruan askok galdetu diate ikusita nire kartela ea urrengo korrikan izango den eduki sortzaile euskaldunen kilometroa. Nik ingo nun. Nik uste dut bai, Eta urten esan berra dago planteatu zela. Baino, bakizu azkenian, masa bat bultzatzia ez da erresa, eta baina horrek ez du esan nahi ez daunekan korrika ingo, bakoitzak bere kabuz. Eta ingo kontatuko korrika. dugu ere gure saretan. Hori da, eta erakuntziko dizugu, nola ite dugun korrika dugu, bueno, nola saiatzenean korrika egiten. Hori da, bakoitza bere formatuan, bere estiloan, ni ezagutzen dudan ez neure burua, egingo zitzaidan oso imposible egitea adibidez blog bat. Osea, nik gaur nengoen urduri, baina urduri bakarrik pentsatzarekin neukala aukera lekuko eramateko. Ez nekien eramango nuen edo ez. Ja. Orduan, Ja. gainera kudatu dugu superongi, zehetzen kilometro erreal bat, ziren 500-700 metro. Ja. Eta orduan, egin duguna izan da binaka txandakatzea. Eta adibidez, Beitu. nik lehen azaldu dut sartu baino lehen, baina kontatu nahi dizut, nik partekatu dut, ni irakasle bezala nire oraingo espezialitatean lanean hasi nintzenean, izan zen gaur ondoan nuena ordezkatzen. Ala! Osa, ze ona, no? Bai, oso polita. Oso polita. Bai. Polita. Bai, hola nola baiteko lotura egotea. Zirkulo bat izteko modu polit bat, esango non. Hori da, de hecho gero pasatu da nik geratu naiz, eta geunden batzuen zain hor hizketan, eta pasatu da neska bat joaten zela ondoko herrira oinez, bueltan. Hala. Eta Beitu. pasatzen zen agurtzen eta nik agurtu dut. Eta Noski. esaten dit, ez zara oroitzen nitaz, Eta ni gainera naiz super despistatua, Osea, benetan, naiz oso Eta despistatua. Zuri ez dizut piat ezagutzen, baina kointziditu duretan, zea como oso espresiba, eta momentuan notatze bat, zeo ze pentsatzaile mazu edola, aurpegian zerikoa notatzen. Eta ni pentsatzen, ez du igarri. Eta orduan esan dit, bai, eta justo zen ordezkapena egin nionean, eta orduan esan diot, pues badago ere hemen, Ester. Eta egin dio kriston ilusioa.
Baina hori Bai. errekonozitzea, claro, ni pasatu naiz, orainera iritsia arte pasatu naiz. Hola, denbora asko eman da, 4-5 ikastetxetik, orduan badira ikasle dexente. Bai, Eta gero- aurpegi asko, eta... Hori da, eta gero pues, pasatzen direla urteak, osea, bera ikusi nuen azkenekotik izango ziren 4 urte, 3 urte. Que bada, Eta aldatzen gara pilo bat adin hoietan. Bai. Gu eta behaiek bai, ikasleak bai. Bai, baina egin dit ilusio pilo bat, hori, pues, behintzat, Noski. osea, ze, benetan, nire ikusleak, hemen ikusten ari zaretenak eta nire ikasleak edo ikasle horiak zaretenaz, mesedez, nahiago dut esatea, ez zara nitaz gogoratzen eta esatea nortzuk zareten, ze oroitzen nahi zuetaz, baina naiz oso despistatua eta neure burua da Hori da. un kaos. Denian ezin da egon, Iruñe, denian ezin dezu Ez. egon, normalian askotan eburuak jaiteu puz, eta jazta. Eta hori, eta justo nengola super urduri. Orduan... Ja. Ba hori, bueno, Ian, ona ekarri zaitut ere, bueno, korrikaz hitz egiteko, ezakitzuk duzun anekdotarik. Guau, baitu anekdotan bat kontatu izuten Tenerifekoa, eta beste anekdotan bat ola... Bilbon, koatzen naiz urte baten pasasanean, bueno, nik Bilbon ikasiek, suponitzezu, ze kasetaritza lehioan ikasi. Gara fakultate berdinekoak, txoka. Hori da, txokala. Ai, ez da ikusten txoka. Eta, claro, korrika pasatzen eta, hor ikasten nun, eta hor bizi nintzen, beste lagun batzukin pixu baten tabar, eta zan genuen, korrika eta kobea. Eta nik esaten nun, pixkat ingo deu, eta gero kainita batzuko, hola. Eske Bilbon... No, 5 auzo ingenitun. Karo, nik esaten nun, venga, guazen, ze ondo, tal, ez dakize, baina karo, ni barrutikan. A ber, baina hor ere dependitzen du ze auzo. Claro, eske izan daiteke... Baina auzoak ez zentroan, baizik eta kanpotikan hasita zentro, hau da, Txurdinaga, Santutxu... Santutxu... Osa, kanpokoak eta gero ja zentrura. Aldezarrekoa ze polita. Nire egiten zait superpolita joatea horrela. Bai, eta jo, pues, karo, nire lagunak, guazen gehiago, eta ni. Bueno, a ber, hemen baditugu txatean, badugu lesakako bat, agurtuko dugu Imo deitzen da, esan digu Imo izenarekin agurtzea. Así que, agurtu. Kaixo, Imo. Eta korrika egingo duela bihar goizeko 7:05 gutxitan Tantirumairu ikastolarekin, pues a tope, Gozatu momentu horreta, zure ikaskideekin, irakasleekin. Gozatu eta gozaldu, ze korrika egiteko energiak hartu berdia. Hori da, osea, nahiago dugu, energiak hartuta, pues, plataniko bat, revueltiko, hori da, jogur bat, baina mesedez ez egin erokeriarik, osea, ere hidratatu behar gara, eta garrantzitsua da gozatzeko moduan egoteaz. Hori da, edo, bueno, hartzezu hola pixkat, platanito ateo zerbait hola harina, korrika aitezu, eta gero ia, la eskusa, kuadriakin edo ikaskidekin otabar, jutezea, taberna batea da napoletana ehar bat hartzezu, ospatzeko, ez? Que napolitana, ezakit lesakan izango den napolitana, edo Iruñan esaten dugun bezala garrotikoak. Edo garrotea, haundia da garrotea, eta... Bai. Baina, nik beti izatet korrika eteko, eta karo, korrika emerran emazue aurretik berotu. Hori, luzatu, berotu. Luzatu, berotu, arnaz hartu, ez balin mazazte erritmura iristen pixkatatzeago jarrina balin mazue, eta listo. Ez da zer gertatzen. Baina hori, gozatu, osea, garrantzitsuena da gozatzea. Bueno, zuzenekoa pinzatu da, osea, bete-betean, baina, bueno, gu ez. Baina gu emetxe gaude. Bai. Eta hori, are ginela hitz egiten Bilboko... Joango zara, Bilbora? Amaierara?
ez dakit aldeten. Osa, ez dakit, albalin bait noski jungo naizela, baino kompromiso batu dazkan, eta ez dakit alkoeten jun, baino, bueno, ez balin bada presentzialki, zuzenekoan edo jarraituko, edo, bueno, telebistan botako du, edo zer, baino, amaierak bai izatea la politak. Ez bazara joaten, baduzu planazoa, ze hemen 11:30 aurrera egongo naiz ni YouTubeen, el burro delante pa que no se espante, eta Twitchen egongo da ekin eta egingo dugu bateratua, osea, batera eta emitituko dugu irudi berdina, baina berak egingo du Twitchen, gehiago ibiltzen delako Twitchen, eta nik YouTubeen, zuzenekoak ere YouTubeen egiten ditudalako, eta horrela ere, pues... Baina zenekin ezke ez dut ondo Ekin eta ekin. Nik uste dut ez duzula agian ezagutzen. Baina hau da ere atzo deitu, atzo ez eren egun Asier Errastik deitu gintuen bezala dinosaurioak. Saretako dinosaurioak. Ez! Berarekin ez, trikuxabirekin, baina ekitaekin da, oraindikan dinosaurioagoa. Bai, Josus. Bai. Bueno, etzazte dinosauriak zehazte, hasi zinaztenak bide hau eraikitzen. Bai, eta guretzat bide hori erresagoa usteko. Eta gure aurretik ere egon ziren, nik beti diot, osea, gure aurretik egon ziren blogariak. Ja. Blogariak berekin. Eta ere garrantzitsua da... Bai, aipatzean nondik gatozen eta zenengatik gauden de bai. Hori garrantzitsua da. Eta ez dela bapatean, ez dagoela eta hasten dela. Hori da, osea, azkenean epizkat korrekakin lotura da ez, lekuko pasatzean bezala, bizkate hora bada, ez? Batzuk hastea eta gero bestatu bukarte huen. Kontatuko dizut gauza batian. Nik uste dut duela 2 edo 3 urteko Zeitfesten ikusi zintudala. Bai? Ze uste nuen, konfunditu zintudan, eta uste nuen urrunetik ikusita zinela Jokin Pedreño, Jokin Pa, kafearen semea lehen. Bai, egin dan. Igual Iliana. Horregatik. Bueno, kontua da lehen egon naizela berarekin hitz egiten, eta esaten dit, nahiko lukela hartu kilometro bat, ez eramateko ere, aukera izateko eramateko, eta esaten dit, bueno, sortzaile jubilatuena de hoiena. Io, bueno, ez, egin dezakegu kilometro bat hartu, eta joan, lekukoa pasatzen, en plan, pues lehenengo blogariak, ero, no seke, eta esan diot, bueno, nik prestatu beharko nuke asko aurretikan, ze nik egon beharko nuke ratu luze bat. Inberkozun rekorrido luze bat korrika. En plan, como venga. Bueno, horre bai, badaka trampita pixkatitia da patin batzuk hartzia edo patinete bat, nekatzen balin bada. A ber, ez nauzu ezagutzen. Osea, ni ibiltzen naiz ongi, baina da faktore bat gehiago TikToken agertu nahiko ez nuken moduan. Ja. Baina... Hori de, pixkat, hola, kantia ez emateko, ez? Bai. Hombre, ja, kantea ematen dut neure altuerarekin. Bueno, baina zure altura gatikan zerekan mesua, Hombre. Beste batzuk salto, inbertu ez salto, baina? Baina, bueno, bide batez. Imok esaten digu, ez, Lesakako arrano estatuan gozalduko dut arrautza frijitu eta irugiarra. Oie, honegin, nik ere nahi dut horrelako gozari bat. Gauzak, ordu ningo zukorrika, sasonean, eta gogopilakin eta indarrakin. Agian zarautzen topatuko zu. Behitu. Bueno, nik, egia nire kuadriakoakin etzaiten honitala lenguan, eta esate genula, nola ingo dugu ez, zarautzen, herri guztetan bezala, herrira sartzea eta herrian, claro. Kilometro, kizuetikoa. Eta nik esaten nuen, a ber, nik uste, herrikoakin ja, nik nahiko aguantatuko etela. Zegero batzuk hasi zian esaten. Getaira jungo geha, getaira nio ingo dugu horreka nik. Nondik dator? Euskera pia maitez, baina nik oxigeno gabe iristeko getaira.
Bueno, ja egiten dugu lan dexentea ere, euskaraz eta euskaratik eta euskararen dako edo euskara Ja. helburu. Ja, bai, hori egia, baino, hori ilusioare itegula korrikan parte Bai, hartzea, bai. eta noski horrengo gara, gure herritan kasu honetan zure zukin dezu, baino zarautzetik laizter Zer dutan pasatzen da? Zarautzetik? Irurakaldean, A ber, uste dut. asteazkenan esan duzu. Bai, asteazkenean irurakaldean Bai. Zautz, 3:30. Bueno, komentatuko dugu hemen zuzenean. Etzi. Ba, behitu. Ze, astelenetik, ostegunera aste honetan egongo da 7:00-tatik 8:00-tara. Agian luzatzen da pixka bat gehiago, baina, bueno, gaur moztuko dugu ja, ze gainera joan behar duzu, piztinara. Karo, korrikan eta berdeten ez, pizkat bai fondua egiten hasi berko. Nik uste dut ari zarela sekretuan triatloia prestatzen. Ze zu triatloia ez. zara. Ez. Triatloiana agian beste urte bateako utziko dugu. Benetan planteatzen duzu. Ojo, osea, ni nago super living Janireren edukiarekin. Osea, benetan. Onena, Uste dut eta- kurratzen duela eta... Osea, Bai. Eta askotan identifikauta sentitzen zala, Hombre. ze beti ikuste du jendia kirolaiten kriston ondo, kriston tal, baino haizu. gaur goiz, Beti ez da hola. gaur goizean ikusi ditut jazten dituenak betaurreko. Uste dut estua dudala. Bai. Osea, ikonik. Fantasia. Bai. Oie, ia, mila esker pasatzearren. Zuri. Plazerra izan da. Osea, benetan egiten dit kriston ilusioa orain, pues, orain hasi zaretenak ere, pues, nire betiko txoko honetara azken aldean neukala pixka bat baztertua, baina Bueno. ongi etortzen ari zait ere, pixkat nire armasareak ere kentzeko, ez? Hori da. Eta konturatu naiz gozatzen dudala pilo bat, bai bideoak egiten editatuak, osea, eta de hecho editatzen, ongi pasatzen dudala, edota zuzenekoan. Eta da marabila bat egitan. Orduan, Ez. Bota. Osea, jartzen hau oso pozik, zuek ere ona etortzea, gutxika bada ere, ez dakit, beste plataformetan zaudetenak, ez? Ona ekartzea eta formatu honetara, ez? Agian ematen duela respetu handiagoa. Bai, eta, adibidez nik Twitch eta ez den manejatzen, ez den kontrolatzen, eta zuk, betu nire bai, zuk eskerrik asko esan dezu, baina nire esan berdakat, eskerrik asko, lehenik eta bain proiektu hau itegatikan, eta aurrera eramateatikan egunero, ze lan pila badakaz, justo nik ulertzei zut, zer dan, kamaran atzean daon lana, eta zenbat lan daon, eta hori badakigulako zenbat dan, eta askotan zenbat kostatzen, eta partoetatikan, zorionak. Mila esker. Eta bestalere, eskerrik asko nerekin kontatzagatik, enbene egotagatikan, hitz egiten asko gustatzen zaigula. Hombre. Eta mozagatu zaigula, baina badakizu, ni prest beti olako gonbidapen politak jasotzeagatik, eta... Orain probestu mesedez, hau ez da spama, hau ez da asterisko publi, hau da Ian Ruiz. Eta, Hori da. zeintzuk dira zure sareak, bueno, hemen beraz bian daukagu jarrita, baina ere baduzu podcast bat. Bai, nire sariak, esango dugu, nire bizitza kontatzetena eta txorrada denak erakustenak da Ian Ruiz post-zetakin, bai, TikTokian, Instagramen eta YouTubeen. Eta gero Iruñek esan duen bezala, podcast badaka. Nire pixkat podcast horrei armasariak kendu berdizkiot, baino gutxienez badazkazue 15 kapitulo polit marmarrian izena du, bai YouTubeen onenan ikustet, eta ikusteko esatet gehien bat, Bai. zenean erosuena. Eta bai, nik uste proiektu polit badala, eta bigarrengo denboraldi hau, naiz da igual
bai irudituena hola eserriten gutxinaka gauzak iten nahi naiz, ze Iruñezu bakizu atzeko lan asko da olako gauzetan, eta gutxinaka hain naizela, eta laizter gauzatxoak datoztela, eta Toma. zurekin deitzein berdete, Iruñe. Juhu! Esan behar nizun ze galdebaldekoak esan ziaten ekainera arte ez zutela lekurik. Baino, ingo deuzeo, ze hori argiok, Iruñe. Ba mil esker eta begira, emango diozuzuk bukaera zuzeneko honi, bai? Zure izango da azken hitza agurtzeko zuzenekoa. Vale. Hori baino, Iruñe, ez erresponsabilidade neio haine. eta esaten didazunen nik sartuko dut korrikako introa, eta horrekin bagoaz. Vale. Baina lehenago gustatuko litzaidake agurtzea eta eskertzea txatean egon zaretenei. Imo, gogor eta bizkor korrika egin eta gozatu, garrantzitsuena gozatu. Gainontzekoak txatean ere idaztera ausartu ezaretenak ere, bueno, bide batez ez duzu idatzi, baina arpidetu kanalera, ez dela ezer kostatzen eman like. Hori da, Eta hori, eskerrik asko. Eta orain bai, Ian, zure azken hitza. Bueno, nik Iruñek esan duen bezala eskerrik asko guri ikustagatik. Iruñek sortu duen proiektu polita hori bai jarraitzagatikan eta beti horretagatikan. Eta, esangoten gauza bakarra da, korrika disfrutatzeko, euskarak mereziun maitasun guzti hori emateko, ze da hon hizkuntzaik politena da, eta euskara erabiltzeko ez korrikako egunetan bakarrik, baizik eta beti. Hori da. Ze gure hizkuntza da, gure nortasuna da, eta asko maite dugu, eta erabili berdeu, erabili. Atajatzetik Bilbora. Ya está, berez, ya está.